bazen edukan gaurkoa afizionatuekin lehiatzeko, eta beti indezu, emakumezko batek afizionatuetan amaitzea, ez da zer gauza, zemuz gunda. Oso ondo junda lasterketa, hasieran bildurrazko kineo nola hasiko zen, buelta txiki bat genekan hasieran variantean da, gero buelta onditxoak eta ginteguna izan nazaleko bueltan da, hasieran nire helburua zen buelta txikia pasatzea, eta ikusi buelta txikian posizioa bastante ona nekala, eta bentsat errexo nintzen mutietan posizioak ondo mantentzia, eta esan, bueltaz buelta ikusi, eta ikusitutenean ja lehenengo 3 bueltak hemen iraetakoak ondo inditutela, esan venga, mia berra aguantatzeten, eta mia aguantatuet, eta, bajadan erori naiz, baina ez da izan gauza larri handikan eta berriro montatzia lortuet. Eta, bukatu dut lasterketa, así que gusta. Bintzat gaur ezin galduko? Ez gaur, herriko lasterketan ezin da galdu. Eta tropelean, mutien artean, zemuz, beldurrakin supongo pixkat, baina, intzein gauzen bastantekin da bai. Hasieran errespeto handi eman dit, jakitia 200 pertsona teatzesiera eta gaina mutiak danak 80 kilokoak, bildurra maita zira, baina gero lasterketa zianean uste baino beto lortu dut nire tokia pelotoian, eta egia esan esken pelotoian baino beto junaiz mutien pelotoian, así que oso gustoa. Zorionak. Eskerrik asko.